Kaixo lagunok, bidertzean taldearen zuk esan kantuaren dantza ikasi behar dugu jarraian, beraz, altxa ipurdi horiek eta animo! Tira kantu honen koreografia erraxa da, izan ere letrak esaten duena gure gorputzarekin espresatuko dugu, gure gorputzarekin adieraziko dugu. Eta estepa markatuko dugu, lehenik eta behin, hankekin erritmoa eramango dugu, estepa pausuarekin, eta letra hasten denean, gorputzeko eskuekin, espresatzen hasiko gara, eta hasi egingo gara. Nora ote goaz zuk esan, aurrera atzera zuk esan, jokoa nola den zuk esan, garaierik baden zuk esan. Hori letraren lehenengo zatian, eta letraren bigarren zatian ere hankekin jarraituko dugu, estep egiten, eta letrak dioena azaltzen. Joan zinen, joan gabe, eta orain zer, hori izango da bigarren pausua. Eta horren ostean, abestu behar ez dugun lekuetan egiteko, rockero pintak hartuko ditugu, gitarrarekin jotzen ibiliko bagina bezala, eta alde batera, eta bestera egingo dugu. Horixe da, orain guztio jarriko gara batera, kuadrilla guztia, talde guztia, eta dantzan hasiko gara. Pausuak ikasiko zenituzten, orain beraz, abesti guztia dantzatuko dugu eta horretarako hementxe dauzkagu taldekideak. Taldekide oinatierrak dira beraiek eta aurkeztu egingo ditugu, Kolore horiarekin Irati, urdinarekin Asier, gorriarekin Unai eta txuriarekin Zurine. Eta posizioak hartuko ditugu gogoratu, zuen taldea hirukotea baldin bada kolore txuria eta horia kentzea, eta laukotea baldin bada berriz kolore beltza kentzea. Posizio honetan hasiko gara eta hankarekin eskuina eta ezkerra egingo dugu, Estep egiten hasiko gara. Beraz, adi, ondo ikusi eta ikasi. Bigarna itxaron eta orain eskuinarekin, Hori da. Eta bagoaz, Nora ote goaz zuk esan. Saltoak, aurrera eta atzera. Zuk esan, hori da. Eta garaierik. Zuk esan, hori da, eskuineko besoa gora. Eta jarraian ezkerrekoa. Biak erdira gero. Eta behetik gora azkenak, Eta posizioak hartzen, zuk esan hori gure artean egingo du jarraian, Zuk esan, hori da oso ondo. Hemen jarraituko dugu, eta estrofonen bukaeran zuk esan esaten degunean, bagoaz berriro, Bagoaz, zuk esan, hori da, eta besoak eskuina gora, eta ezkerra jarraian. Biak erdira. Eta behetik gora. Eta rockero itxurak hartuko ditugu. Posizioak hartzen. Biaren jarriko gara. Eta ondoren abesten hasitakoan, ezkerreko aldera jarriko gara guztiok begira, bale? Gitarrarekin, eta posizioak hartuko ditugu. Hori da, eta beste. Hori da. Seinale bat. Arrenen arte egingo dugu hemen. Eta ondoren, salto batekin, beste aldera, Bi arren daude, lehenengoa badoa. Eta lazer saltotxoa. Salto. Eta hori da. Oso ondo. Eta gero aurrera begira jarriko gara. Nora otego patrolako berriro, bale? Oso ondo. Eta aurrera begira. Saltoak. Hori da. Jokoa. Garaierik baden. Zuk esan. Eta horrela jarraituko dugu. Eta zuk
probatuko dugu, Beste bat, eta ezkerreko aldera begira, prest, laster, bagoaz, Pozen! Eta, listo! Oso ondo!